Kaixo guztioi, bideo honetan notazio zientifikoari buruz hitz egingo dugu. Bideo honetan egingo ditugu zenbaki handiak, zelan idazten diren notazio zientifikoan, eta horrengo bideoan ikusiko dugu notazio zientifikoa zelan erabiltzen diren zenbaki oso txikietan. Zer da notazio zientifikoa? Zero asko dituzten zenbakiak, edo zenbaki oso handiak eta zifra asko dituzten zenbakiak, modu laburrago batean idazteko akordio bat. Hasiko gara errezenetik. Demagun, gu daukagula, jarriko dugu milioi bat. Milioi bat, dakizunez, 6 zero ditu, ezta? Eta zelan idatziko genuke, modu berdin batean, azkenean notazio zientifikoa da berdina idaztea beste modu batean. Hizkuntzez aldatuko bagenu bezala. Hemen, orduan, zen nengu duen, kontatuko ditugu 0 kopurua. 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Eta hau, berreketak ikasi badituzue, badakizue, adirezi daiteke horrela. 10 ber 6 bezala. Beraz, zenbaki hau notazio zientifikoan, 10 ber 6 bezala utziko genuke. Guztiak ez dira horren erresan izango. Beste adibide bat. Imaginatu, milioi bat izan beharrean daukagula 3 milioi. Zelan geratuko zen hau? Gehitatzeko genuke lehenengo zifra, 3, hemen agertzen den zenbakia 0 ez dena, 3, orain biderkatzen dugu, bider 10 ber 6. Zelan lortu dugun 10 ber 6? Kontatu ditugu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 0 kopurua. Izatez egiten ari garena da, hasiera batean koma eman dagoela, eta aldatzen ari gara lekuz, eta heltzen garenean justo lehenengo zifrara, hor geratu egiten gara. Joan gara adibide gehiago ikusten, geroz eta zailagoak, eta horrela berreneratuko dugu kontzeptua. Demagun daukagula 3 milioi 100.000. Egin behar duguna hurrengoa da. Hartzen dugu, hemen dago koma, ezta? Aldatzen dugu 1, 2, 3, 4, 5, eta mugitu nahi dugu onarte 6. 6 aldez mugitzen dugu. Eta nola mugitu dugun horra arte, geratzen zaigu 3,1. Zergaitik, koma, onarte mugitu durako, 3 eta 1 artean. 3,1 bider, eta nola 6 aldiz aldatu dugun, 3,1 bider, 10 ber 6. Notazio zientifikoan nahi dugu komaren aurrean, hau da, komaren eskerrean, zifra bakar bat egotea. Norbaitek pentsatu zezakeen, zergaitik ez dugu onarte mugitzen koma. Eta ez onarte mugitzen badugu koma, izango genuke 31, 3,1 izan beharrean, eta 10 ber 5. Hori baita ere ondo dago, baina ez da notazio zientifikoan. Notazio zientifikoan nahi dugu egotea komaren eskerrean zenbaki bakar bat. Beraz, komak mugitu barritugu behar bezain beste, justo eskerrean zifra bakar bat geratu arte. Beste adibide bat ikusiko dugu. Demagun, daukagula, 3 milioi 120.000. Orduan, zuek pentsatu segundu baten, eta nik joango naiz egiten. Egin behar duguna da, koma aldatu, hemen dago koma izatez da. Komarik ez badago, beti dago bukaran. Kasunetan hemen, 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Aldatzen dut, gogoratu, zifra bat eskerrean bakarrik izan arte. 6 aldiz mugitu dut, eta izango genuke, 3,12 bider 10 ber 6. Norbaitik pentsatu ezak orain. Beti ematen dugu 10 ber 6. Horrek zer ikusi dauka? Ez, beste adibide jarko itzuet. Demagun daukagula, 422, hemen, eta hemen jarte ditugu, 3,0. Orduan, prozedura berdina eginez, nola koma ez daukan, horrek esan nahi du koma hemen dagoela, 1, 2, 3, 4, 5, eta eskerran uzten dugu, 4. Orduan, egin duguna da, 5 aldiz mugitu dugu koma, izango da 10 ber 5, eta nola onarte karri dugun koma, izango da 4,32. 4,32. Eta hau da notazio zientifikoan idaztea. Horrein ikusiko dugu berdina, baina pizkatxo bat komplikatzen dena. Behitu zu gertatzen den. Demagun jartzen dugula, behitu, zenbaki berdina. 422, eta hemen jartzen duela 7, 0, 0. Orduan egiten badugu prozesu berdina, hasten gara hemen dago koma, 1, 2, 3, 4, 5 aldiz mugitu dugu, beraz daukagu 4,3, 2, 7, bider 10 ber, 5 aldiz aldatu dugulako koma, ezta? Notazio zientifikoan esan dugu, komaren eskerrean nahi dugula zenbaki bakar bat egotea, ezta? Zenbaki bakar bat. Baina baita ere, komaren eskuman edo atzean, gehienez jota bi zenbaki gehienez jota. Ez du esan nahi egon behar direla beti bi. Esan nahi du, bi baino gehiago ezin direla egon. Hemen daude bi, eta horrek,
nola bi dauden, segundutxo bat, nola bi dauden, ondo dago, baina hemen 3 daude. 3 zenbaki ditugu hemen, ezta? Epale, gorriz ez, nahi dugu jarri, horrela. 3 zenbaki ditugu. Beraz, hemen zerbait aldatu behar dugu. Eta galdera da, ni zelan murriztu alditut, borobiltuko dugu. Eta zelan borobiltzearen ez dut hemen azalduko, hori jakin behar duzu aurreko kurtetetik, edo bestela begiratu bidiren bat, zinetan borobiltzea nola egiten den azaltzen duen. Egingo duguna da, begiratuko dugu hemen dagoen zenbakia, eta zenbaki hau, baldin bada, 5, 6, 7, 8 edo 9, bi hau bihurtuko dugu 3. Aldiz, zenbaki hau bada 0, 1, 2, 3 edo 4, zenbaki hau jarraituko du 2 izaten. Kasu honetan, 7 bat da, ezta? Goiko kasuan gaude. Barduan 7 honek egiten duena da, 2 hau handitu. Hau da, 2,7 daukasunean azterketa batean eta irakasleari 3 bat jartzea eskatzen diozuenaren berdin-berdina. Ez zarete joango irakasle bateri 2,1 batekin 3 bat eskatzen, ezta? Berdina. Beraz, gertuko zen horrela. 4,3 nola ego dugunez 3, vale? 0,3, bider 10/5. Egin duguna izan da borobiltzea, eta orain berriz ere lortu dugu 2 zifra bakarrik egotea. Eta beste adibidea egingo dut ja bukatzeko, demagun daukagula. 1, 3, 7, 2, 5, bat. Zelan idatziko genuke hau, bale? Azten gara prozedurarekin. Lehenik eta behin, aldatzen ditu. 1, 2, 3, 4 eta 5. 5 aldiz aldatuko koma, beraz hemen izango dugu 1, 3, 7, 2, 5, bat, bider 10, esan dugu, aldatu dugula, 1, 2, 3, 4, 5 aldiz, ez da? Beraz, 10/5. Baina hemen dauzkagu zifra gehiegi, bakarrik nahi ditugu 2, eta egingo duguna da, begiratuko dugu, hau, nolakoa dena. Nola bi den, egon ginateke, kasu honetan, zenbakia berdin geratzen da, ez dugu igotzen hurrengo mailara, eta zenbaki hori 7 da, ez da? Orduan gertzen zaigu, 1,37, ez dugu ezer aldatzen, 2 hau txikia delako, 37, bider 10/5. Eta hau ja izango zen, notazio zientifikoa. Ari naiz berdez jartzen, notazio zientifiko moduan idatzita dauden, orain arte egindako guztiak.